Amaia, Donostian ere bai, zutik mesedez eta pasa zerrendazuk ere. Entzun balin badet, oiek onak diala, adi hauei. Lehena. Alex Parcero, zutik! Igor Etxebeste, zutik! Uxue Oreja, zutik! Ane de Frutos, zutik! Eta azkena, Marina Bermúdez, zutik! Oparrion Batzuek diotenez, bizitzan liburu bat idatzi, aur bat izan eta zuhaitz bat landatu behar omen da. Baina horiek ez dira inoiz Virginiaren eta Maiaren kastimatean izan. Hoi bai, bizitzan behin egin beharrekoa. Kaixo! Kaixo eguno, nolatan hemen egon. Kantatzen ez dakit, nitaz barrez egin. Dantzatzen badakit, ikusitzaz hori. Ni Igor naiz, eta 15 urte ditut. Konnichiwa. Ai, japonesatzen ez! Zure zaletasunak? Surfa, dantza eta trikitixa jotzea. Ni zalian ibiltzen. Baitu zer daka zuretzako. Akrobaz egite ditut, partu dute. Igual eduto, nandaka zutsunai, sayonara no. Saiatzea, jarrera bera. 2 euro baldin baditut, 20 sentimoetako txamponetan. 10. Una vez soñé lo que el futuro me deparaba. Había un patio andaluz, mi niño toca la guitarra. Eta non dago Euskal Jaurlaritzaren egoitza nagusia? Euskadiren hiriburua? Bilbao. Donostia. Ez dakit. Gazteiz! Dutxan dardaka, urotzarekin. Guk asmatu behar dugu? Ze emozioa interpretatzen ari zean. Oi, ze sexia nagon. Arrituta. Bai. Nor margotu zuen Las Meninas? Velázquez. Yeah, daddy's little girl, just take a bite. I hope you shake up your world, 'cause just one night